jaikitzen zineten, adibidez? Zer egiten zenuten? Altzeu, goxian 6 eta 4-etan. 6 eta 4-etan, eta zer egiten zenuten lehenengo? Lehenengo 6 eta 4-etan, eta gero lehenengo orazio itezan. Eta gero laudeak errezetazen esaten da moduen, eta gero handik lastagara tertzia, eta gero orduen goxialduten. Joatek itezan. Eta gero goxian, gero lanean edo ipinten lanak behar egiten goxian etxea garbitzan, edo errepak garbitzan, edo egiteko zer egiten, eta gero atzari gurdien joatek itezan korura errezetan, eta gero ostean baskari gehiagan, eta ziztela. Eta lauretan atzera, gero korura errezetan. Gero iruntzen errekreo egotezan danak, hau esan edo, beste esan edo, esan esaten gauzasko, baina, dana delakoa, zauzer. Eta zer egiten zenuten errekreoan adibidez, irakurri edo? Batak ez dakizte, zer aurri pasau da, beste aurri pasau da, eta notizitzak ite boriteko. Eta gainontzean, egunean, ez dela zer egoten zineten isi? Ez zaintxan, egunez berbaz danean ez hori ez. Hori ez egoa, bat ama beti egotezan, Isilik izundunek egon. Baina isilik egon behar ez? Isilik egon behar. Zuek klausurako monja zinaten? Klausurako monjak. Bai, klausurako monjak. Kanpokoekin, eibartarrekin harremana bazegoen? Eibartarrekin, kanpoko jendearekin harremanik eukitzen ziren? Bai. Nola izaten zen hori edo? Etorte ziren lokutoriora jentea. Daniten du izze, geu barruti eta eure kanpoti egiteko. Eta nolakoak izaten ziren lokutorioak? Zuek ikusten zen dituzten edo? Bai. Ez. Batzutan ikusi berik esaten, guk ez ikusi, dana. Gau, hemen gauzen, ni hemen nagoen da zuen behar zaten modu. Olaxo. Eta zuek gaixotuz gero, zeiken zen, medikua bera etorri? Bai. Edo zuek irten? Ez. Gu gaixotetan bagara mediku etorten da, eta behar badean oin, zangorot, esaten da, eroan behar da, residenzia da, esaten behar da, eroan behar da, etxean. Etxean. Etxean, irtetzen normalean, etxetik lehen ere ez, eta orain... Ez.